Irujo kontseilariak Lakturalek Etxeberriko biogaz plantan ekonomia zirkularraren eta energia berdearen alde egindako apustuan nabarmendu du. Komunitatea eta elkar bizitza eragilek sortuz abentura anitzeko jardueren eta artearen bidez 14 eta 17 urte bitarteko 50 gazteri zuzendutako udalekoak izanen dira Bertizaranan. Lehen eta bigarren hezkuntzako 4 ikastetxek parte hartzen dute Iruñan ibaietako uraren kalitatea eta bertan bizi diren espeziek neurtzen dituen udal hezkuntza proiektu batean. Gaur egunko begirada bat duela mende bateko Nafarroko aldizkari ofizialari, Nafarroko egunkari ofizialaren historia argitalpen garrantzitsuez beteta dago. Biltegia kudeatzeko eta orga jasotzailea erabiltzeko ikastaroa eginen dute maiatzan zehar Elizondon. Hazienda Feriaren 9. edizioa ospatuko da, beran larunbat honetan. Nafarroko Gobernuko Industria eta Enpresen Transizio Ekologiko eta Digitalerako kontseilaria, Mikel Irujo, Lakturalek Etxeberrin dituen instalazioetan izan da berriki, animalien ongizatean eta iraunkortasunean erreferentea den esne enpresan. Ibilbidean zehar arekin batera izan dira Juan Magarro, Lakturaleko presidente, Iñaki Redin, zuzendaria, Patricia Ziganda, kudeatzailea eta Maite Azpiroz, marketing arduraduna beste hainbat abeltzainarekin batera. Bizitan zehar kontseilariak bertatik bertara ezagutu ditu Lakturaleren praktika berritzaileak bertze autokonsumo energetikoaren sistema eta behien mindetan oinarritutako biogazaren ekoizpena eta banaketa. Horrek ekonomia zirkularranen eta ingurumen inpaktuaren murrizketaren aldeko apustua indartzen du. Lakturaleko Etxeberri baserrian jesteko 500 behi inguru daude eta eguneko 75 tona inguru simaur sortzen dira. Hoiek biogaz plantako digestorena eramaten dira eta hor elektrizitatea ematen duen eraldaketa jasaten dute. Proiektu honen jatorria Joanes Etxegoien da, lantegi honi buruzko gradu amaierako proiektua aurkeztu zuen ingenieri gaztea. Lakturaleren proiektu energetikoa azaldu dio Joanesek zuzenean kontseilariari bere bizitan. Aste honetan Bertizaranan egingo den komunitatea eta elkar bizitza eragileak sortuz abentura anitzeko eta artearen bidez lehen kanpamentuak bizikidetzaren eta giza eskubideen balioi buruzko gogoeta eta sormen espazioak eskaintzea du helburu. Aire zabalean egindako abentura anitzeko jarduerekin osatuko direnak. 14 eta 17 urte bitarteko gaztei zuzendutako ekimen berri honek Nafarroko Gazte Institutuak eta Nafarroko Memoria eta Bizikidetza eta Giza Eskubideen zerbitzuak sustatua 50 gazte artearen munduan murgilduko ditu hainbat tailerren bidez eta bizikidetzan eta giza eskubideetan oinarritutako talde dinamiketan parte hartuz. Horrela kanpamentu honek Memoria eta Bizikidetzako departamentuak lankidetzan antolatua talde espiritua, errespetu eta kontzientzia soziala sustatu nahi ditu gazteengan, ikasteko eta ongi pasatzeko esperientzia ahaztezin eskainiz. Gainera, aire zabaleko jarduera ziragarriez gozatuko dute hala nola kainoien jaitsiera, herri kirolak, tirolinak eta piraguismoa. Nafarroa ezearen edertasun naturala arakatzen duen bitartean. Kanpamentuak narbarten du egoitza eta aisialdi hezitzailerako gune seguru eta inklusibo bat eskainiko die parte hartzailei. Euskeraz zein gaztelaniaz, non berditasuna, kultura artekotasuna eta giza eskubideak izango diren ardatz nagusiak. Bertan parte hartzen dutenek hausnarketa sortzen, giza eskubideen urraketaren aurrean begirada kritikoa sortzen eta empatia eta asertibitateko trebetasunak lantzen adituen esperientziaz gozatuko dute. Marisa Serrano eta Maitane Perez arte eszeniko arloan, Txus Santesteban rap aditua, Juan Ángel Perotxena Perotx arte piktorekoan arloan eta Sugoi Etxarri restaurazio zirkuluetan aditua den orientatzailea bizikidetza osasuntsu arotan oinarrizko alderdiak sustatzeaz arduratuko dira. Iruñeko 4 ikastetxek parte hartzen dute Iruñan, Argan, Elortzen eta Sadarren dauden ibaietako uraren kalitatean neurtzeko udal proiektu batean. Jarduera Iruñako udalak Europako funtsekin finantzatutako Runa 2025 proiektuaren esparruan antolatutako sensibilizazio jardueren barruan kokatzen da. Proiektu honek Iruñeko ibai inguruneetan biodibertsitatea birnaturalizatzearen eta babestearen aldeko apustu egiten du, hainbat ekimen gauzatuz.
Ikastetxe horietako ikasleak lehen hezkuntzakoak eta bigarren hezkuntzakoak ibilguetara joaten dira eta bertan uraren kalitatea hainbat parametroren arabera neurtzen da, hala nola temperatura edo uhertasuna. Halaber, ibilguak makroorgabeak eta arraina bizi diren familia ezberdinetako espezien kopurua neurtzen da. Ikasleen beren kurrikulum akademikoan ikasten dituzten espezien habitat naturala eta bizi baldintzak lehen personan ezagutu ditzaten. Ibaietako uraren kalitate egoeraren ezagutzan sakontzen duen hezkuntza proiektu honek uraren balioaz eta ibai espazioaren habitata kontserbatzeko duen funtsezko garrantziaz kontzientziatzen laguntzen du. Gaztelaniaz eta euskeraz egiten da. Duela 100 urte gaur egun Nafarroko aldizkari ofiziala bezalako eguneroko elementu bat astean 3 egunetan bakarrik argitaratzen zen. Astelenetan, asteazkenetan eta hortziraletan. Gaur egun duen irisgarritasunaren aldean 25 zentimoko prezioan eros ziteken ale soltea. Urteko harpidetzak 30 pezetako kostua zuen 25 pezeta Iruñarako. Sortu zenetik gaur arte zerbitzu publiko bat eskaini du, naiz eta abisuak eta argitalpenak denboran zehar aldatu diren une bakoitzeko garaiaren isla. Orain, Nafarroko aldizkari ofizialean duela 100 urte atalak 1923tik aintzinerako aldizkari zaharren adibideak biltzen ditugu, gaurko ikusgarriak. Aldizkari ofizialeak unean uneko memoria kolektiboa nola bildu eta artxibatu duen erakusten duen erakusketa garai bakoitzeko erretratu kostumbrista bat eskainiz. Horrela, 1924ko apirilaren 21 Nafarroko aldizkari ofizialak emakumen eskubiden berdintasunaren arloan egindako lehen aurrerapenetako bat jaso zuen. Urte horretako, martxoaren 8ko udal estatutuaren errege dekretuak botoa emateko eskubidea ematen zien emakumeak erroldan sartzea. Egun hartako argitalpena jasotzen duenez, 23 urte bete zituzten emakumeak ziren, emakume ezkongabeak edo alargunak. Antzeko egoeratan, bai eta ezkonduak ere guraso ahalaren ezkontzagintearen edo tutoretzaren mende ez zeudenak. Gaizki bizi ziren etxetako jabeak eta begininiak izan ezik. Aztango udalak eta Nafarroko gobernuak biltegia kudeatzen eta orga jasotzailea erabiltzen ikasteko saioak antolatu dituzte Elizondon, AGEFOR formazion talderen eskutik. Guztira 50 orduko ikastaro izanen da 2 astetan emanen dutena. Lehenbizikoa 25 orduak biltegiaren kudeaketarako izanen dira, maiatzaren 5tik 9 goizeko 9tik ordu bitara. Bigarren astean orga jasotzailea erabiltzen ikasteko izanen da, maiatzaren 12an alde teorikoa eta 13tik 16 praktikoa, biak ere goizeko 9tik ordu bitara. Alde teorikoa Arizkunenea kulturetxean izanen da, praktikoa berriz Pilotalekoan. Informazio gehiagorako eta izen emateko eskuragarri daude info@agefor@gmail.com helbidean. Larun batean apirilaren 26an eginen dute Hazienda Feriaren 9. edizioa beran. Berako udala eta baserritar talde bat aritu da aurtengo edizioa antolatzen eta egitarau zabala prestatu dute. Feria Tokione Institutuan izango da. Estalpean eta goizeko 10etan hasi eta ordu batak arte hainbat ekitaldi antolatu dira. Alde batetik, baserritarrek ekarritako hazienda erakusketa izanen da. Zaldia, behorra, ponia, potxokak, zerriak, ahuntzak, behiak, astoak. Horrekin batera, bertako ekoizlen produktuen salmenta ere egonen da. Gainera, nekazaritzarako makina eta tresnen erakusketa ere izanen da. 11 aldera aizkora apustu misto izanen da eta ondotik lehen sektoreko eragile bati omenaldi eginen zaio, eta herriko den produktuekin osaturiko saskiaren zozketa eginen da. Goizean zehar, Sarako Oaldea zalditegiaren eskutik aurre potxoketan ibiltzeko aukera izanen dute. Eguna bukatzeko ordu bitan bazkaria izanen da Ricardo Baroja eskolan.